Kaixo, eremu gravitatorioekin jarraituz eta sortzen den eremua nondik datorren eta nolako interakzioa dagoen, erakarpen indar hori aztertuta daukagu ja, ikusiko dugu fizikan oso garrantzitsua den zeozer, lana. Lana eta lanak energiarekin daukan lotura. Buruan eduki behar dugu eremu gravitatorioa, eremu kontserbakorra dela, eta orduan bakarrik inporta zaigula bukaerako eta hasierako puntua. Bi puntu horien artean zer egiten duen, ez dugu kontuan edukiko, bakarrik edukiko dugu kontuan non bukatzen duen eta nondik hasi da. Fizikan gogoratu lana badela indar batek desplazamendu batean zehar eragindakoaren ondorio bat edo, bai? Ez badago desplazamendurik, indarra egiten badugu desplazamendurik gabe, ez dago lanarik, lana egoteko indar bat desplazamendu baten zehar eragin behar du, edo indar batek eragin behar du. Bale, hasierakoa eta bukaerakoa, hemen badaukagu adierazpen orokorrak, eta egingo duguna izango da integral bat. Modu baten esan daiteke integralak badirela batuketa infinitu bat. Bai? Ez da, matematikoki ez dago oso ondo esan da, baina buruan eduki dezakegu hori. Puntu guztietan gertatutakoa batu egiten dugu, indar horrek desplazamendu zati bakoitzean sortutakoa batu egiten dugu, eta lan osoa aterako dugu. Jakinda, hau dela indarra, bider desplazamendua, integrala egiten dugu, hori matematikan ikusi behar izan duzue, eta hau da ateratzen zaiguna. Ados? Aztertuko dugu pizka bat, hemen agertzen zaiguna. Konstantea, eremua sortzen duen gorputzaren masa, eremu barruan dagoen gorputzaren masa, eta posizioa. Adi egon hemen, amaierakoa eta hemen hasierakoa dugula, zergaitik lana negatiboa denez, integralean emaitza aldatu egiten dugu. Orduan, hasieratik bukaeraraino sortzen den lana izango da amaierakoa ken hasierakoa, bale? Hemen dagoen diferentzia izango da amaierakoa, amaieretatik hasierara. Amaiera eta hasiera. Logika dauka horrek? Claro. Hurbilago baldin badago, hasieratik bukaerara hurbildu egiten bada, lana positiboa da. Hasierakoa handiagoa bada, osea, amaierakoa handiagoa bada, hurbildu egiten da. Hurbildu egiten bada, horrek esan nahi du, erakarpen indar horrek erakarri duela, bere onurean egin duela lan, positibo. Eta hemen negatiboa izango da, urrundu egiten bada, indarren batek tira egiten du masa horretatik, eta esan genezake irabazten duela erakarpen indar hori. Bale? Orduan, lana, indarra, bider desplazamendua, batuketa infinitu bat eginda integrala ateratzen dugu, eta negatiboa danez integrala, emaitza horrela ateratzen dugu. Kontuan eduki behar dugu, eremua kontserbakorra dela, eta lana kontserbakorra denean, energian aldaketa bat sortzen da. Nik hau hemen baldin badaukat, altuera honetan energia bat edukiko du, eta ona igo egiten badut, beste energia bat edukiko du. Zergatik, nik indar bat eragin dudalako, desplazamendu batean zehar, espazio batean zehar, energia bat aldatu egin zaio. Neuk egin dut indarra, igo da. Lan bat egin dut, eta lan horren ondorio moduan badaukagu energia potentzial horretan aldaketa bat. Energia potentziala aldaketa baldin bada, eta baldin badakigu lanaren emaitza hau dela, ondorioztatu dezakegu erraz, energia potentzial gravitatorioa izango dela hau. Honen osagai bakoitza. Orduan, energia potentzial gravitatorioa izango da masa honek eremuaren puntu honetan egoteagatik edukiko duen energia posiblea. Aurre.